Kaixo, aurten Andramariren 70. urteurren honetan musika bizian jaialdea be antolatuko dugu, 11. Eta jaialdiari hasikera emoteko taberna ibiltariko lagunok aukingo dugu Euskal Animazioan, eta honen ostean Eskoziatik Imar taldea aukingo dugu eta Euskal Herritik Korrontzi. Larun batean, goizean urtero lez, luthier azoka egongo da, bertan Sardinia, Katalunia, Galizia eta Euskal Herriko hainbat puntetako luthierrak izango dugu, zeuren instrumentoak erakusten, eta arrastian Iruñatik etorriko direz Broken Brother Brass Band taldea, eta kontzertuari dagokionez Sardiniatik etorriko jakuz Nur, Palestinatik Apo and the Apostles, eta azkenik Zutik, Euskal Herriko iparraldetik. Animatu jaialdira etortzen eta herri eta hizkuntza gutxituei elkartasuna emoten.